Jonander Bengoetxea naiz, sopelakoa, 33 urte ditut eta bodyboard praktikatzen dut. Dana ondo? Jonan ondo dago? Hemendik ez dut ezer ikusten. Hurbilduko naz apur bat eta zango txut. Datuak hartzea ez da hondartzara joatea eta ordu batetik bestera. Gaur egun jendeak denbora gutxi dauka eta erosoena da dakizun lekura joatea. Baina nik ez dut hori nahi. Nahiago dut egun oso bat kotxea hartzea eta kostaldetik biltzea, olatuak begiratzen, arroka, olatuaren forma eta mareen arabera. Eta horrela intuizio bat izan da, olatu bat hartzea. Probatzea behintzat. Egia da, jendeak olatu batzuk ikusi dituela eta ezin askotzat hartu dutena. Eta nik pentsatu dut, ez dela horrela. Egia da, arriskutsuak izan daitezkela, baina arriskutsutzat etiketatzeko da ezi probatu. Probatu ostean ikusiko dugu. Logikoki arriskua hor dago, ez? Eta beti balantza egin da, arriskua ikaragarria baldin bada, ezin daiteke hori hartu. Baina, nik bilatze dudana da, arriskua izatea, arriskua bere morba dauka, eta bere tentsioa, adrenalina, eta batez ere niri olatuak bakarrik hartzea gustatzen zait. Bugia niretzako ez da olatuak besterik ez hartzea. Kotxearekin ibiltzea eta kontu guzti hori natura, mendia, bide ezberdinak, guzti horrek bat egiten. Olatu ez ezagun hori aurkitzen duzunean, kotxearekin kostalde guztia egin da, sartu dituzun ordu horiek, esfortzu guzti hori errekonpentsatua nabaritzen da. Kaminoaren azkenengo partea. Bilaketa bera da filosofiaren parte bat, jokoaren fundamentua. Eta esfortzu horren bidea. Arrisku horrek ez dakit merezi duen ala ez. Badakiena da, beti osasuna arriskuaren gainetik egon behar duela. Arriskuaren ondoren, bainuaren ondoren, olatu honak hartu dituzunean, pentsatzen duzu eta merezi izan du. Beste momentu batzuetan, balantza egiten duzu eta behar pasatu naz. Horra dago, marra fin bat, pensamendua argia izan behar du, lasaitasuna izan behar duzu, eta ezin zaitez urduri jarri. Hori fundamentuzko gauza bat da. Alduan enean, olatu horren bideaketaren jarraian ibiliko naz, barnetik irteten zaidan gauza bat delako. Joko horretan jarraitu naz.